beste langileen baten moduen egin dut harrera, bai, Oskarrek puntu bat egin dauka makinetan egon da Xabi, eta duen seguritate arazoetan eta seguritateko gaiak asko landu dituen ezien asuntoa, seguritateko asuntoa, eta gero baita komentatu dago Oskarrek nola ideia da, Xabi gero beratzear posto horretan eta meteorologiako postua da. Horben, Xabi derugoiak pieza batzuk neurtzeko. Orduen, egin dutzina da, prozesu bat, non pieza hori ezagutzeko zelan sortzen den eta zelan fabrikatzen den, makina guztietatik pasatu beharko daudela, ikasteko zelan lana fabrikazio prozesua. Edo, jakiteko historien jakonean neurtzeko zelan sortuen, eta hori interesgarri